bihartik asteazkena, martxoaren 15 asteazkena egun osoan zehar, eta errepide berean, Lemoa parean, Txandakako pasabidea arautua duen errepide bat moztuko da martxoaren 9-tik osteguna 16 egun osoan zehar. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Erabateko geldialdia helburu hori eman dute sindikatu nagusiek Frantziako gobernuaren erretreten erreforma geldiarazteko. Greba orokorrera deitu dute gaurko, baina sektore askotan jarraipena izango du ondoko egunetan ere, hala nola garraioan eta energian. Ekonomia blokeatzeko ekintzak ere iragarri dituzte. Era berean, hezkuntza arloan 60% greba egingo dutela aurreikusi dute sindikatuek. Tren zerbitzuan ere eragin handia espero dute eta hegazkin andana ere bertan behera utzi dituzte. Atzo bertan, hasi zituzten lehen mugimenduak garraiolariek gune logistiko eta hiri handien horniduretan eragiteko asmoarekin. Gabon, emakumeen nazioarteko eguna bihar izango da eta dagoeneko hiriburu eta herri guztietan dena prest dago. Sandra Urra. Emakume langileon nazioarteko eguna bihar da, borroka eguna zuzen ere, eta dagoeneko dena prest da Nafarroako hiriburu eta herri guztietan. Manifestazio nagusia bihar Iruñan Antoniutin hasiko da arratsaldeko 8:00, baina aurretik zutabe ezberdinak egonen dira auzo eta herri ezberdinetatik, esate baterako burlatatik edo errotxapeatik. Aurten mugimendu feministak zaintzak ekarri nahi izan ditu erdigunera aldarrikapen nagusi gisa, baina egitasmoak gaur bertatik hasiko dira, esate baterako Iruñerriko bilgune feminista eta sarek irakurketa bateratua egingo dute gaurko arratsaldean emakume presoen egoerari buruz. Eusko Jaurlaritzak herritar guztiak animatu ditu berdintasunarekiko konpromisoa egunero modu publikoan eta aktiboan adieraztera eta bereziki emakumeen nazioarteko egunean. Martxoaren 8-aren harira adierazpen instituzionala irakurri du Nerea Melgoza berdintasun sailburua. Martxoak 8 emakumeen nazioarteko eguna errebindikaziorako eguna da. Izan ere, aurrerapenak izan diren arren mundu mailan oraindik ematen den egiturazko berdintasun eza iraunkorrak eragin negatibo izaten jarraitzen du emakumeen bizi baldintzetan. Eusko Jaurlaritzan lehentasuna da emakumeen eta gizonen benetako berdintasunarentzat aurrera egiten jarraitzea. Emakumeak behar bezala prestatuta gaude. Euskadin goi mailako ikasketak dituzten pertsona guztien ia 60% emakumeak dira, gara. Beraz, emakumeok duten ahalmen guztia berdintasunaren garatu ahal izatea behar dugu. Justizia sozialagatik behar dugu, baina baita gizarte hobe bat eraikitzeko. Horrela ikuspegi anitzagoa, aberatsagoa eta osoagoa izango baitugu. Gizartea osatzen duten pertsona guztiak ordezkatuko dituena. Eta martxoaren 8-ra begira ere, enpresa handietako eta eremu publikoko erabakiguneetan emakumeen eta gizonen presentzia parekidea izango dute hizpide gaur Espainiako ministroen kontseiluan. Hala baieztatu zuen Pedro Sánchez gobernuburuak larun batean zehazki aurreproiektu bat onartu dute eta parekidetasuna ez betetzeari lotutako zigorrak ere jasotzea aurreikusten dute. Porque si las mujeres representan la mitad de la sociedad, la mitad del poder político y la mitad del poder económico tiene que ser de las mujeres. Y habrá gente que le parezca grave e incluso absolutamente desproporcionado, pero a nosotros nos parece simple y llanamente de justicia. Aldiz, zaintzaren negozioaren amaiera exigituko dute martxoaren 8-an Bilbon, hain justu, zaintzan ipini nahi dute arreta urten eta berauen merkantilizazioa eta gizonen ihesa deitoratuko dute. Salatuko nahi dugu bizitzari eta biziari eusten dioten zainketak emakumeok egiten ditugula. Batez ere, emakume migratuok eta arrazalizatuok. Zaintza lan horiek ez dira lan gisa aitortzen, eta esplotazio baldintzetan egiten dira.
bizi premia gisa, eskubide gisa eta erantzukizun kolektibo gisa hartu beharko liratekeen zainketa horiek gaur egun Euskal Herrian hainbat indarkeriaren eta desberdintasunen ardatz dira. Hau da, sexua, generoa, arraza, gizarte mailan, aniztasun funtzionala eta administrazio egoera gurutzatu egiten dira. Eta zaintza lanak gizonen eta erakunde publikoen implikazio eza justifikatzen duten negozio bihurtzen dira. Eta Nafarroan funtzio publikoko sindikatuek otsailaren 15ean eginiko grebaren eta osasunbideako intersindikalak martxoaren 23rako egina duen deialdiaren ostean, LAB, Steilas, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuek lanuztera deitu dituzte hezkuntza publikoan lanean diren langileak. Sandra. Gehiengo sindikalak grebara deitu dituzte apirilaren 3an Nafarroako irakaskuntza publikoan aritzen diren 10.000 langileei. LAB, Steilas, Comisiones Obreras, UGT eta ELA sindikatuek agerraldi bateratua egin dute Iruñean eta bertan eman dute mobilizazio honen berri. Ikasturte honetan egiten duten bigarren greba eguna izanen da apirilikoa. Gogoratu behar dugu otsailaren 15ean greba bateratua egin zutela administrazio publikoko eta osasunbideako langilekin, eta hain justu salatu nahi dute Nafarroako gobernuak ez duela negoziatzeko borondaterik izan greba horretan eginiko aldarrikapenekin. Eta kulturarloan lehen musika talde baieztatuen berri eman du asteburuan EHZ festivalak ikusi. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Gaurkoan aipatu bezala Ipar Euskal Herrian eta Frantzian abian den greba orokorra izan dugu hizpide. Izan ere, aurtengo emakumeen nazioarteko eguna erretreten erreformaren kontrako greba giroan iritsiko da lurraldera. Frantziako Senatuan pentsio erreforma eztabaidatzen ari den bitartean, sindikatuek lurralde osoa geldiarazteko deia egin dute. Erabateko geldialdia. Helburu horri helduta greba orokorrea ditu dute, baina hainbat sektoretan izango du jarraipena hurrengo egunetan ere. Hala nola, garraioan eta energian. Ekonomia blokatzeko, zeren azken finean, manera bakarra da entzunak izaiteko, eta ez dugu guk blokatzen, fisikoki bai, baina blokatzen duena gaur egun, Macron, Born eta kompania da, beraz ez dugu guk blokatzen, baizik haiek dute egoera blokatzen. Hala, ekonomia blokeatzeko ekintzak ere iragarri dituzte. Horrez gain, biharamunean segituko dute deialdiek. Izan ere, martxoaren 8 emakumeen nazioarteko eguna izanik ere, intersindikalak manifestazioa antolatu du Baionan. Eta zehazki testuinguru horretan iritsiko da emakumeen nazioarteko eguna, pentsio erreformaren kontrako greba giroan. Sindikatuek argi dute pentsio erreformarekin emakumeak izango direla lehen kolpatuak. Lan munduan desoreka handia badagolako eta erreformak muturrera eramango du egoera.
Oraindik ere, emakume eta gizonen kotizazioak ezberdinak dira. Hau da, egungo sistema ez dela ona ohartarazi dute sindikatuek, baina reformarekin oraindik okerragoa izango dela. Azken batean, Emmanuel Macronen gobernuaren lege proiektuak kontrakotasun handia bildu du, eta baita zalantzak piztu ditu gizarteko hainbat sektoretan. Behor, badakigu doinuz altzatu behar dugula, jatekotan, eta beraz gaur, ez da abiatze bat, zeren arere beste egun mobilizazioak izan dira, baina badakigu arere indar bat gehiago erakutsi behar dugula, eta ene ustez hor manifest da horrendik abiatu, baina hori erakusten ari gira. Eta hori zergaitik, zeren azken finean ez gira entzunak, eta guk gure aldarrikapena ez da aldatu. Erretreta, erreforma hori bertan behera utzi behar du Macronek. Eta hori egin arte mobilizatuak egonen gira, eta beraz, bai gaur eta ondoko egunetan noski. Bukatu da soilik baietz da baietz legearen erreforma tramitera onartzeko eztabaida Espainiako Kongresuan eta taldetako ordezkariek emandako azalpen eta iritzien arabera PSOEk aurrera aterako du bere proposamena PP eta Vox alde bozkatuko dutelako, besteak beste. Hala esan daiteke erasotzaile askoren zigor arintzeen auziak kolokan jarriko duela feminismoaren lorpen handi bat. Creemos que es lamentable que el Partido Socialista haya cedido a las presiones de la derecha y de la extrema derecha y que esté dispuesto a modificar la ley de libertad sexual para volver al Código Penal de la manada. Feminismoak aspalditik irauli nahi zuen zaintza sistemaren egiturazko arazoak agerian utzi ditu koronavirusaren pandemiak, baita sistema erroz aldatzeko beharra erakutsi ere. Hau izango da Euskal Herriko hiri eta herrietan mugimendu feminista osatzen duten eragileek deitu dituzten mobilizazioetan fokuratuko diren auziak. Emakumearen egunaren arira Euskal Herriko kaleak aldarrikapenez beteko dira beste urte batez. Gasteizko mugimendu feministako kidea den Itziar Ferronekin hitz egingo dugu horren inguruan. Ongi etorri? Ongi etorri, mi esker. Martxoak 8 emakumeen eguna da eta gaur egun aurrera pausoak eman izan dira, baina oraindik asko dago egiteke. Zeintzuk izango dira nabarmentzen dituzuen aldarrikapenak aurtengo manifestazioan? Denon bizitzak erdigunean lemarekin abiatuko da aurtengo mani. Hortaz, zaintzaren inguruko lanak azpimarratu nahi ditugu. Hala ere, askoz dira aurten ditugun aldarriak, ez da? Denbora daramagu salatzen, emakumeok bizi ditugun esplotazio egoerak eta momentu hontan egoera hori kolapsatzen ari da. Sistema bortzatzaile baten aurrean gaude, ez da? Egitura heteropatriarkal bat eta kolonianean oinarritua.
Nola nahi, aldarriak egingo dituguz gain, azpimarratu nahi dugu borroka eta resistentzia feministak, antikapitalistak eta dekolonialak bultzatzeko eguna aproposa ikusten dugula martxoak 8. Esan dugu jadanik, Idoia Mendiak, azken egunotan berdintasun sailburuak proposatu duela martxoaren 8 jaieguna izan behar duela. Horrekin ados zaudete? Egia esan da, gure barnean, mugimendu feministaren barnean gai horrek ez dugu oraindikan ez da landu, ez da eztabaidatu, ez da? Gure indar guztiak martxoak 8ko antolakuntzari bideratu ditugulako. Hala ere, ez dugu emango garrantzia hauren arpegien moresteko propagandari. Gu politika feministen aldeko apostua egiten dugu, beraz, eskatzen duguna jar daitezen horretan, ez da? Hori bai dela gure lehentasuna. Azken urteotan esan genezake feminismoa ikastetxeetan zabaltzen ari dela, hau da, hezkuntzak aintzat hartzen dituela feminismoak zabaltzen dituen baloreak, zer nolako argazki egiten duzue? Egia esan da, ezin dugu hori ez da bai estatu, ez da ez estatu, ez da? Zeren ze feminismo mota edo zein egoeran zabaltzen ari den ikerketa zehatz ez daukagulako gure eskuetan. Egia dena feminismoa gero eta gehiago edatzen ari dela zenbait esparruetan. Baina zenbat lekutan, soilik zuriketa more bat izaten dela, ez da? Instituzioen adibide. Martxoan 8ko egunean, asko feministak direla aldarrikatzen dute, argazki ateratzen dute, eta komunikabideetan paripe egin, ez da? Eta gero urte osoan zehar, emakumeen gain eragin negatiboak ikusten politikak eraikutzen dituzte. Eta politikan eta justizian aurrera egiten ari algara? Aurrera egiten ari bada oso motele izaten ari da, ez da? Eta guk behintzak ez gara prozesu horien barnean sentitzen. Politikoen eskuetan bai daude erabaki guztiak eta gurekin ez dute prozesu horiek eraikitzen ari, ez dute nahi, ez dakit. Ez dute entzuten, ez gaituzte entzuten. Gogoratu behar dugu orduan Itziar bihar manifestazioa egingo dela Euskal Herriko hainbat hiriburutan, Gasteizen ere hala izango da, eta bertan egongo gara nondik norakoa jarraitzen. Mila esker gurekin egoteagatik. Zuei. Eta aurrera jarraituko dugu, izan ere Hamaika telebista kalera atera da, hiritarren ahotsa entzutera eta haien ustetan emakumeon aldarrikapenak zeintzuk diren jakitera. Ne ustez, emakumeen posizioa gizartekiko. Eta emakumean egoera gizartean eta lanean dakaten injustizia eta. Azken finan berdintasuna, ez? Eta... batez ere hori, azkenean gure sozietatean ikusten diren, egunero egoten diren ezberdintasunei aurre egitea eta emakumea behar bezala behar den tokian egotea. Erasoak eta egiten direnak egun hauetan, ez dut uste atentzio nahiko ematen zaionik eta asko egin behar da horren gatikan, ez uste dut. Adibidez, kalian segurtasuna bermatzea. Zegoain dela gutxi adibidez hemen Iruñan egon zan violazio bat, eta nik uste horren ingurun gauza asko daudela aldarrikatzeko, eta batez hori da, segurtasuna, errespetu falta, gizonezkoak emakumeen kontra, eta nik uste hori. Esparru gehienetan nik uste dut oraindik gauza asko daudela hobetzeke, ez dakit. Bai lan arloan, baina, ez dakit, gure erlazionatzeko moduan, arlo guztietan, ez dakit, bai. Argi dau oindo ez dauela gizonen eta emakumeen arteko bardintasune, orduen, nik uste dut hori lortzea ezinbestekoa dela gizarte bardine eukiteko. Egun honek balizo dugu igerteko urtean zer igerten ez dugun hori emakumeen dekon rola eta dekon funtzeskotasuna edo hori aldarrikatzeko egun honetan. Eta ere mikromachismoekin ere bokatu behar dugu adibidez txikitatik, adibidez umeak neska panpina eta gizonak kotxea horrekin ere bukatu behar da, ezkinean txikitatik inkubatu behar dira gauza hauek. Gauzak normalizatu, oraindik ez dira gauzak parean eta hori aldatu behar dugu. Azken finean, alako gauzekin
nire barruan sortzen da eztabaida, azken finean niretzako jaia ez da, azken finean da egun bat aldarrikatu behar dena gauza oso garrantzitsuak, eta azken finean gainera gazteok agian baita hartu egiten dute jai moduan edo ez dute kontuan hartzen zen bateko garrantzitsua diren alako gauzak aldarrikatzea eta seriotasun esartzea, eta orduan nire aldetik eztabaida sortu egiten da nire bar. Esan ni antzeko. Azkenean hori aldarrikatzeko egun bat da, eta egia esan, ondo iruditzen zait jai egotea azkenean garrantzia ematen zeialoko, baina ere egia da arriskoa dagoela jendeak duen garrantzia aztea eta benetan zer den, hori esentzia galtzea. Ez dakit, depende nola hartzen duzun jaia hoi, ez da festa edukitzeko egun bat, nire ustez, erreflexionatzeko eta zerbait egiteko horren alde. Nik uste dut greba egune izen behar dela, gure eskubideak aldarrikatzeko eta ez da jai egun bat, ez da zehozer ospatzeko, aldarrikatzeko baizik, orduan niri ez jata ondo iruditzen egia esan. Ez da adibidez inauterizek emoten diz egun batzuk libre, ospakizun moduen, baina hau aldarrik eben bat da, hau serio bada, nire ustez. Nik uste begrateare baukela greba izatek, ze azken finen jaiegune balin bada ja denak jaitzat hartzegu eta aztea benetako garrantzia ikusten, da orduan greba izateke bere garrantzia aukela iruditzen zait. Eta etzan ikusiko emakume greba indakoan emakumean garrantzia o falta hori etzan hainbestena baituko lanean tala. Oraindik ez gara ospatzeko, ez dago momentu ospatzeko. Oraindik behar dugu borroka egin gauzako betzeko. Nire ustez oaindikan borrokatzeko eguna da, oaindikan gauza asko daude lortzeko, eta batez ez da bate berdintasuna emakume eta gizonezkoen artean. Ospatzeuen jendiak eta oaindikan ez dakae bate klaru ez daula berdintasuna azkenen, nik uste adibidez leheno esan duen bezala nire lagunak, postuen artean eta emakume eta gizonezkoen artean, ez dago bate berdintasuna, orduan ospatzeuenak nik uste ez daudela bate ez dakaela kontzientzia horren inguruan. Aldarrikapen egun bada eta nik uste du momentuz ospatzeko gauza gutxi daudela, ez? Ez hori borrokatzeko, ez, edo pixkat salatzeko gertatzen diren injustizia guztiak, ez, erabiltzea nire ustez ondo dagoela, baina ere festa modua erabiltzea leku edo askatasuna errazteko jendeari edo espresatzeko erabiltzea ere komenigarria dela uste dut bai. Ikusita nola ibiliguen legea eta karritu ondorio txarrak, aldeko gauza baino emateu gure kontrakoa, eta guain irakurriten ez aldatu nahien dabiltza lege hoi, eta nahi du ondo ibili lege hoi, orduan esperot ondo aldaketa eta itea, eta ez oengo ondoriok izatea lege horrek, bestela ez dakez entuik. Nik uste dut baietz, berez aurrera pauso bat da, orduen garrantzitsu da lortzeko zehozer. Ez bada guztia bai zehozer aldatzeko, nik uste dut barrezkoa dela. Azkenean gauza gutxinak aldatzen jaten dira ez, azkenean leika batzuk aldatu aldira. Aldatu behar dira, baina baita uste dut egin behar dela gizartean lan. Azken finean hor dagoelako gakoa, eta azken finean gu aldatzen ez baldin badugu, azken finean legeak aldatu egiten baldin badira, agian bideratu daitekela modu baten edo bestean, baina uste dut gakoa dela pertsona aldatza eta pertsona kontzientzatzea zelako garrantzia daukaten alako egunak eta alako gauzak aldarrikatzea. Hori, egia da legeak lagundu dezaketa, baina pertsonak gara, benetan naturalak. Polemika, badakite egon dela, ez dut zehazmeatze legea irakurri eta bere efektuak, polemikaren jomugan egon diren efektuiek, bai entzun ditu dela, irudi, ez dakit. Berez gaizki diseinaturiko lege bat dela, ez, edo behintzat interpretazio oso zabala egiteko tartea uzten duen lege bat, orduan, betikoek, beti bere alde probesten dituzte gauzak, imaginatzen dut,
hobe egiteko beta oraindik ere bat. Hortxe hiritarren iritzia. Bestalde, Araba, Bizkai eta Gipuzkoan emakumeek 80 egun doainik lan egiten dute urtero soldata arrakalaren ondorio. Hau da, 2020 urriaren 13-tik abenduaren 31-era emakumeek musutruk lan egiten zuten Comisiones Obreras sindikatuak egindako txostenaren emaitza da hori. Que 80 días son los que hemos trabajado gratis las mujeres en la comunidad autónoma vasca, decrece la brecha a un 21,8%. En las edades centrales, muy ligadas a los cuidados, es donde mayor brecha salarial podemos situar, que a nivel estatal 1.488.500 mujeres no están buscando empleo porque están cuidando. La tasa de temporalidad, eso sí, en la empresa privada, y creemos que esto es consecuencia directa de la reforma laboral acordada hace año y pico. Hoy tiene ya reflejo. Ha bajado la tasa de temporalidad en casi 4,5 puntos y se han incrementado la contratación indefinida de mujeres en un 146% con respecto al año anterior. Pentsiodunek bat egin dute martxoaren 8ko mobilizazioekin. Euskal Herrian 1.000 eurotik beherako pentsioak dituzten emakumeak 200.000 baino gehiago direla nabarmendu dute eta milaka direla 700 eurora iristen ez direnak. Eta emakumeekin jarraiki ados, emakume pilotari profesionalen elkarteak antolatu du txapelketa Hego Euskal Herriko 20 udal inguruk lagunduta. Final laurdenak eta final erdiak Tolosan, Azpeitian eta Iruñean jokatu dira otsailean zehar. Eta finala Zumarragan egin zen martxoaren 5ean. 11 telebistaren bidez jarraitu ahal izan dira denak. Iera Agirre Ados pilota klubeko buruetako bat daukagu pantailaren bestaldean, ongi etorri. Bai, eskerrik asko. Esan dugu, igandean final handia jokatu zen, Maili Barrokalek eta Olatz Ruiz de Larramendik irabazi zuten, 22 punturekin, nola bizi izan zenuten finala? Oso une berezik biziztu izan zien, ez? Esan duzu bezala, txapelketa hor abendun 17 abiatu zen, denbora asko pasada, eta konturatzerako final handi hori, ez? Eta nik uste promozio mailako zein lehen mailako final horrekin, 100 bete-betekoa izan zela, eta maiera paregabea jokatu duen txapelketa honentzat, ez? Esan duzu, 2 hilabete luzeko txapelketa izan da, baina ados pilotak hilabete asko eta asko daramatza lanean, emakumeak pilotan ikusgarritasuna eta etorkizuna izan dezaten. Bihar emakumearen nazioarteko eguna da, nola esango zenuke dela emakumeen eta pilotaren arteko erlazio hori? Erlazio hori asko uste duena, baino handigoa da, ez? Oso atzera joan behar da, dela 100 urte lehen emakume raketistak, beraiek ziren lehen profesionalak, ez? Orduan, ikusten da pilotaren ibilbide hortan emakumea zela lehen erreferentea, eta batzutan hori aztuta gelditu dela. Orduan, pentsa, ez? 100 urte horiek pasata, berriz hemen gaude borrokan, berriz emakumea behar den tokin jartzeko, eta batez ere emakumeen pilota,
eta hoxe emakumeen eunen arira borroka horrekin segitu behar dela, ez? Pauso hondik eman die, baina guandik desente da hoiteko, eta biharre aldarrikatzeko aprobetxatzuko emakumeen pilota bizi-bizik daola, eta hortxe seituko ula borrokan emakume bere toki emateko. Esan duzu jada bestelako konexioetan, profesionaltasunaren bidean ere urratsak eman dituzuela, nola irudikatzen duzue emakumeen pilota etorkizunean? Hor goaz, pixkanaka pauso sendoak emanez, egia da dos pilotan helburutako bata profesionaltasun bide hori zabaltzea eta sendotzea, eta egun esan dezakegu, hori, dos pilota osatzen dugun 13 pilotarik kontratu profesionala dugula. Horrek esan du denboraldi guztiko kontratu bat dugula, eta igual pixkat bereizi behar da, alde batetik, batzuk esaten du profesionala, hortaz bizi zarelako, edo irudikatzen da, mutilek pilotan kasu hortan ala bizi direlako. Baina guk kontratu hori izan da, bai, profesionala gara, guainik ez dugu lortu, hortaz bizitzea, baina lan kontratu bat dugu urte guztiko, denboraldi osoa osatzeko, eta nik uste hori ikaragarrizko balioa eman behar zaiola, ez? Eta hemendik aurrera beste bidetxoak egin, egunen batean atzetik heldu diren pilotari horiek, neska pilotari horiek, ibilbide osoa egiteko gizonezkoak bezalaxe, eta zergatik ez, egunen batean hortaz ere bizitzeko maite duten kirol hori eginaz. Jera, mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Bale, eskerrik asko zuei. Eta aurrera jarraituko dugu albistegiarekin, izan ere Espainiako Ministro Kontseiluak emakume eta gizonen parekidetasunaren legearen aurreproiektua onartu du. Con este anteproyecto de ley pasamos de las recomendaciones, los principios, las buenas prácticas que estaban vigentes hasta ahora a establecer obligaciones que permitan alcanzar y consolidar una igualdad de género efectiva en los ámbitos de decisión política y económica. Paritatea edo berdintasuna egotea bai politikan, bai enpresagintzan eta sektore guztietan oso garrantzitsua da, eta Euskal Herrian egia da zuzendaritzaren 40% bakarrik emakumeak direla, eta askotan enpresa horiek emakumeak jartzen dituzte euren irudia garbitzeko, edo era feminista batean asaltzeko, baina azkenean agintzen dituztenak gizonak dira, eta hori bebai aldatu beharko litzateke eta bai sektore guztietan, ez bakarrik enpresagintza munduan. Eta gaiz aldatuta Nafarroan funtzio publikoko sindikatuek otsailaren 15ean eginiko grebaren eta osasunbideko intersindikalak martxoaren 23rako egina duen deialdiaren ostean, LAB, Steilas, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuek lanuztera deitu dituzte hezkuntza publikoan lanean diren langileak. Nafarroko gobernuak eta zehazki hezkuntza departamentuak otsailaren 15eko greban gure kolektiboak planteatutako aldarrikapenei inolako erantzunik eman ez dionez, LAB, Steilas, Comisiones, ELA eta UGT erakunde sindikalok Nafarroko hezkuntza publikoko irakasle guztiak beste grebagun batera deitzen ditugu apirilaren 3rako. Eta hezkuntzarekin jarraiki atzo hasi zen aurre matrikulazio epea Nafarroan, hilaren 17 bitartean, beren seme-alabentzako ikastetxea eta hezkuntza eredu aukeratuko dute milaka herritarrek, eta aukera hori baliatuta D ereduaren aldeko kanpaina abiatu dute Nafarroako euskalgintzak eta hezkuntza komunitateak. Elizondo eskola publikoaren alde egindako apustuaz harro nago. Zue ere eskola publikoaren alde apustu egitera animatzen dizuet.
Bueno, nitzat, D eredu da dana, ez? Ez dut besteik zeutu, baina, D eredu da euskeraz ikasteko aukera bat, heziketa bat euskeraz posible dela, baina hezkuntza indartzeko, zabaltzeko bai, eta aukerarik horrela dela. Euskera eta euskal kulturaren kabia da D eredua, eta niretzat da izan da, egun naizen hori eraiki duen ura mundu oso bat eskaini. Es un derecho que vamos consiguiendo poco a poco en Navarra y que deberíamos tener en todas nuestras escuelas, que ofrece a nuestras hijas e hijos la oportunidad que muchas personas no tuvimos y muchas aún no tienen de aprender euskera y en euskera en la escuela pública. También es el modelo que garantiza la herencia cultural de nuestro territorio y también asegura el aprendizaje de un segundo idioma y facilita que se aprenda un tercer idioma. Eta hizkuntza ari garela, uztailaren 17tik 21 izango da hizkuntza gutxituetako hiztun gazteen topaketaren 4. edizioa. Jardunaldi hauen helburu nagusia da, belaunaldi berriek euren jatorrizko hizkuntzak biziberritu nahi izatea. Bizi dugun testuinguru globalizatu honetan eta erronka horri erantzuteko hizkuntza komunitateetako gazteen arteko elkartasuna eta lankidetza funtsezkoak izango dira hizkuntzen etorkizunerako. Gaiz aldatuta Zubietako erraustegiak kutsatutako urak Zurriolara isurtzeko baimena baliogabetu du Gurasosek ingurumen baimen horri aurkeztutako errekurtsoaren ondoren iritsi den baliogabetzera. Zubietako erraustegiak Zurriolako hondartzara doan sarera diosinaz eta metalastun kutsatutako urak isurtzeko baimena bertan behera geratu da. Gurasosek ingurumen baimen horri aurkeztutako errekurtsoaren ondoren iritsi da baliogabetzea. Baimen horrek indarra galdu du ingurumen sailak ez baitio erantzun aipatutako errekurtsoari, hilabeteko legezko epean, martxoaren 1. Hilabete igarota zuzenean baliogabetu da kutsatutako urak Zurriolara isurtzeko baimena. Ildo horretan duela 5 hilabete, Zubietako erraustegiaren arduradunak hala nola Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak uraren euskal agentziari baimen eskatu zion erraustegitik Arkaitzerrekara isurtzen diren urak ponpatu eta saneamendu sistemarekin konektatzeko, etorkizuneko larrialdien aurreko prebentzio neurri gisa. Horretarako lehenengo Loiolako hondakin uren araztegitik igaroko litzateke urrori. Gurasos elkarteak baina adierazi du araztegi horretan dagoen sistema ez dela egokia elementu kutsatzeak uretatik kentzeko. Izan ere araztegiak ez du erraustegien aurre ikusitako substantzia motetarako behar den tratamendu kimikorik, tratamendu biologiko hutsa baizik. Gainera Zurriolara doan sarera ur kutsatua isurtzeko baimen hori Jaurlaritzak eman ahal izateko lehendabizi Añarbeko mankomunitatearen baimena behartzen. Ingurumen sailak ordea mankomunitatearen oniritziri gabe baimendu zion Gipuzkoako hondakinen kontsortzioari. Testuinguru horretan behin Gurasos plataforma jarritako errekurtsoarekin eta ingurumen sailak hilabeteko epean erantzunez izanarekin baimena baliogabetu da. ArcelorMittalek jada itxita zuen zabortegira hondakinak bota dituztela onartu du Jaurlaritzak egoera konpontzeko enpresari egindako eskaeren aurrean botatako hondakin horiek impermeabilizatutako ziega batean konfinatzeko konpromisoa hartu du ArcelorMittalek.
Zumarragan ArcelorMittalen instalazioetan 2016tik itxita dagoen zabortegi batean aritu dira enpresa horren Ola Berriko plantako hondakinak botatzen. Gutxienez urtebetez bota zituzten altzairu errautsak itxita zegoen zabortegian, 2021ko martxotik 2022ko martxora arte. Lantegi horren jarduera geratuta zegoen 2016tik. Urte hartan jarduera amaitu zaiota, itxi osteko 30 urteko zigilatze eta behatze epe bat ireki zion administrazioak Arcelorri. Horri dagokion ingurumen baimen bateratua emanda. ArcelorMittalek baina Zumarragako instalazio hori Ormor enpresari saldu zion ondoren, eta beraz hark ez dauka bertan aritzeko inongo baimenik. Jardueraren ingurumen baimen bateratua Arcelorrek daukalako. Edo nola ere zabortegian zegoen egonkortasun arazo larria agerian utzi zuten Jaurlaritzako teknikariek azken urteotan egindako ikuskaritzetan. Hori alain bat eskaera egin zizkioten enpresari atzemandako akatsa konpontzeko. Alegia egoera hori zuzentzeko plan bat aurkezteko agindu zen Jaurlaritzak. Bada berria edabideak eskuratutako informazioaren arabera, ArcelorMittalek ingurumen sailari honako proposamen hau egin dio. Zumarragako zabortegian baimenik gabe botatako altzairu arrautsak eta bestelako industria hondakinak impermeabilizatutako ziega batean konfinantzeko proposamena. Zigilatzaren estalduran agertutako egonkortasun arazoa konpontzeko asmoa ere azaldu du enpresak. Horretarako baina ingurumen baimen bateratuaren aldaketa ez funtsezkoa onetsi dio Jaurlaritzak, eta obra horiek uztailaren 31 arte egiteko epea eman dio enpresari. Eta astelehen honetan Gogora Institutuaren zuzendaritza kontseiluak argi berdea eman dio martxoak 3 memoria gunea sortzeko hitzarmenari. Gogora Institutuaren zuzendaritza kontseiluak martxoak 3 elkartearekin hitzarmena sinatu du. Testu horrek bi erakundeen arteko lankidetza ahalbidetuko du. Eta horrekin batera 1976ko martxoaren 3ko gertaerak ikertu, inventariatu, dokumentatu eta zabalduko dira. Izan ere, egin behar horiek ezinbestekoak dira martxoak 3 memoriagunea etorkizuneko memoriala sortzeko eta eduki zornitzeko. Onartu egin zen 2021ko konbenioa, hilabete luze hauetan borrokatu izan duguna, eta berez bi informe eskatu behar dituzte, bat juridikoa eta beste bat ekonomikoa, eta espero dugu arazorik ez izatea, eta konbenio hau aurrera eraman ahal izatea, baina atento ego gara. Gauzak horrela, orain erakundeek aurrera pausoak eman beharko dituzte arlo administratiboan eta juridikoan. Ondoren patronatua sortuko dute. Horretarako memoria garak eta martxoak 3 elkarteak bakoitzak 2 bokal aukeratu beharko ditu. Prozesu hori guztia amaitzean patronatua sortuta egongo litzateke eta horrek kudeatuko du fundazioa. Bestalde, salaketak elkarretaratzea deitu du gaurko Gasteizen, Martutenen eta Zabaian 2 preso hil ostean. Adierazi dute 2 kasuetan ez dela aintzat hartu suizidioen aurkako protokoloa eta katxori larritasun handikoa dela. Otsailaren 28an Zabaiako espetxean 22 urteko isolamendu egoeran zegoen pertsona baten gorpua aurkitu zuten. Martxoaren batean berriz Martuteneko espetxean 57 urteko gizona hilda aurkitu zuten. Salaketa Arabak gogor salatu du Euskal Lurraldean preso dauden pertsonek espetxean bizi duten egoera. Azpimarratu dute gertatutakoa soilik dela izebergaren punta baino ez. Gertakari horien aurrean, salaketa Arabak irmo eta izututa salatzen du Euskal Lurraldean preso dauden pertsonek bizi duten egoera. Espetxeetan pertsonen ehuneko 75 gaixotasun mentala dute. Hori dela eta elkarteak aldarrikatu duenez, suizidioaren aurkako protokoloaren pean egotea lehenengo neurria izan beharko litzateke. Astearte honetan elkarretaratzea egin dute Gasteizen egoera salatzeko. Bestalde, Maleken familia bertaratu da, eta adierazi duenez Zabaiako kartzelan gertatutako heriotzaren kasuan personatzea erabaki du.
Presoa zein egoeratan zegoen ikertzeko eta aurreko asteetan zein heriotzaren egunean bertan espetxe administrazioak nola jokatu zuten jakiteko. Familiak euskal erakundeek izandako jarrera salatu dute. Justizia Sozialarekin egon ginen negoziatzen ia bi egun, gure gorpuari eta gure familiarreari negaregin baino, negoziaketan egitera egon gara behartuta. Jarrera guztia, violentzia instituzional bezala bizitu izan dugu momentu guztian, eta gure dolua noiz hastiko zen zaildu du, ez? Beraz, nik uste instituzioak ere humanitatez eta duintasunez tratatu behar dute bai presoak eta baita bere senideak oso momentu latzak eta gogorrak direlako guretzat. Maleken gorpua Euskal Herrian dago oraindik, bere jaioterrira berriaratzeko zain. Arazo burokratikoek atzeratu dute leku aldatzea. Izan ere, familiak salatu duenez, Maleken pasaportea galdu dute. Eta nazioartera salto, Bero Satrustegi nazioarteko berri emaileak dioenez, gizateriaren aurkako krimenen erantzule egin dituzte Ortega eta Murillon, Nikaraguako giza eskubideen egoera aztertzeko sortutako Nazio Batuen erakundearen batzordeak bere lehen txosten aurkeztu du, besteak beste epaiz kanpoko exekuzioak eta sexu indarkeria egozten dizkiete. 2018an herrialdean protestak antolatu ziren eta apiriletik irailera 355 hildako baino gehiago egon ziren. Hori izan zen ikerketaren abiapuntua. Urtebeteko lanaren ostean Nazio Batuen erakundeak Nikaraguako giza eskubideen egoera aztertzen duen txosten bat aurkeztu berri du, eta ikerketa honek 2018tik gizateriaren aurkako krimenen erantzule egiten ditu Daniel Ortega, presidentea, eta Rosario Murillo, presidente ordea, besteak beste. Txostenak jasotzen dituen probak nahikoa dira zuzenbide penala aktibatzeko. Presidentea, presidente ordea eta erdi mailako arduradunak seinalatzen baititu erantzule sistematiko gisa. Ikerketaren arabera, gobernuak ezarritako zentsura neurriak bortitzak izan dira, eta neurri hauek direla eta herritarrek ezin izan dute modu askean adierazi, ezin izan dute erlijio askatasuna eduki, ezin izan dute bizitza publikoan parte hartu, eta askok herritartasun eskubidea ere galdu dute. Horrekin batera, espetxetako autoritateei tortura fisikoa eta psikologikoa eta indarkeria sexuala erabiltzea. Eta kulturarloan Korte Zaharrak, Gasteizko eta Arabako Aire Zabaleko film laburren festivalak lanak aurkezteko epea ireki du. Otsailaren 27tik maiatzaren 18ra filmak aurkeztu dezakete interesatuek, jaialdiak 8.000 euro inguru banatuko ditu sarietan. Hogeita 19 udalerrik eta 22 sortzaileek hartuko dute parte Geuretik sortuak ekimenaren 2. edizioan, ikus dezagun sakonean. Hemen gaude berriro ere, eskerrik asko Berako alkate jauna etorri, eskerrik asko Berako herriari aukera emateagatik hain leku polit eta dotorean Guretik sortuaken aurkezpena egin ahal izateko, 2. edizionen aurkezpena egin. Aspaldian gabiltza ulatu gogorren artean, izenik ere zuen gure txalupa arraroan. 2023an aurten
behin hori sortzaileak eta herriak esleituta ditugula, ze badakizue proiektu honen funtsa dela, egonaldi artistiko batzuk sustatzea Euskal Herriko herri ezberdinetan. Parte hartu duten herri, 39 herri hauetan, bai? 22 multzotan bilduta. Orduan, egonaldi artistikoak egingo dira, sortzaile bakoitzak herri batean, 3 astera bitarteko egonaldiak egingo ditu, eta sortzaile bakoitzak lehendik pentsatuta ekarritako proiektu bat garatuko du bertan. Egonaldi horiek amaitutakoan, eta epe muga batzuk iritsitakoan, sortuko diren lanak azkenean izango dira 10 ipuin luze, 5 komiki lan, 4 film labur eta 3 antzezlan. Azpiak zeharo zulatu, ikusten da porturi, ez dugu ikusten baina, imaginatzen dugu. Imaginatzen dugu da aruntzgoaz arraunean. 5 komikiak argitaratuko dira bilduma batean, 10 ipuinak ere bilduma batean, 4 film laburrak muntaketa orokor bat egingo da. Lehen urtean film bat atera genuen, film luze bat egin genuen film labur hoiekin, 5 teilatu deiturikoa. Aurten egingo deguna da zerbait, azkenean erabaki dugu ez egitea film oso bat, baizik eta 4 film laburrak, bakoitzak bere entitatea eta autonomia izango du, baina sortuko dugu montaketa bat, azkenan herri guztietan, emanaldietan eman alizateko 4 film hoiek denak batera. Ez gara izan beti ainartezan, ez esantxo ilargi. Eta 2024an sortutako lan guzti hauekin egingo da kultur zirkuitu bat. Proiektuan parte hartu duten herrietatik igaroko dira, aipatu dizkizuedan lanen aurkezpenak. Antzerkiak egingo dira, filmak erakutsiko dira, eta komiki eta ipuin bildumak aurkezpenak egingo dira, bakoitzean dagokion idazlearen presentziaz edo komikigilaren presentziaz. Batetik, literaturan, Edorta Jimenez sortzailea Mutrikura joango da, Ainoa Urien Teiletxe, Lodosa Sartaguda Mendabia Andosilla eta Sesmara joango da, Idoia Etxeberria Elortza Zaldibia eta Taunera, Magi Arozena Zubeldia Ziortza Bolibarrera, Jon Abril Lola Etxea Atarratzera, Lutxo Egia del Rio Segurara, Maitane Perez Argote Errigoiti Ajangiz eta Musikara, Saio Alkaiz Aguaiar Berriatuera, Maite Izpurua Olaizola Araitz Betelu eta Larraunera, eta Gaizka Sarasola Larrabetzura. Hori literaturan. Antzerkian, Goitibera Konpainia Hernanira joango da, Antzerki Aroak Zinemaldiak Zumaiara, Jonander Urresti Aulesti, Munitibar eta Amorotora. Zinegintzan, Petxe Etxebarria Antzuola eta Aierrara, Arriguri Uartera, Alba Lozano Oiartzunera eta Aitzol Saratxaga Legutiora. Eta azkenik komiki gintzan, Iñaki Martiarena Matxin Usurbilera, Aritz Ibarra, Sara Urruña Bera eta Lesakara, Kote Camacho Bergarara, Unai Gaztelumendi Leitza eta Berastegira, eta Eñautar Aiartzagoena Amasa Bilabonara. «20.000 especies de abejas» filmak inauguratuko du apirilaren 21ean Donostiako Giza Eskubideen 20. zinemaldia. Estibaliz Urresola Laudioar zinemagilearen lehen film luzea da. Mamá, ¿por qué soy así? Así como, cariño. Si Dios nos ha hecho perfectos. Somos perfectos. ¿Tú pelura diezberlei? Bai. Esego. ¿Eres médico? Yo no. Ellas. The Silver Bear for Best Leading Performance goes to Sofía Otero for her role in 20.000 especies de abejas.
Mailua gara lelopean, 150 euskal sortzaile bilduko ditu Loraldia festivalak martxoaren 9-tik 26 Bilboko 14 guneetan. Amaio Zerin Loraldia jaialdiko komunikazio arduradunaren hitzetan, Loraldian beti presente izan dituzte kulturarloko izen handiak eta Gabriel Arestiri egin diote referentzia urten. 11 ekintza burutuko ditugu, aurten 23 ekintzek osatzen dute programazioa, eta gure ezaugarrietako bat da baita ere disiplina ezberdinak uztartzen ditugula. Oraingoan badaukagu teatroa, musika, dantza, literatura, bertsolaritza, zinea, orduan, gusto ezberdinetarako gomendioak daude, eta nola ez, Bilboko gune ezberdinetara eta areto ezberdinetara helduko gara. Eta kiroletan Erika Mugartegik eta Arai Lejardik Women Winter Serieseko finalerako txartela lortu dute. Markina Semeingo bikotea Women Winter Series 6 puntako finalerako sailkatu dira. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan duplaren nahi dudana izango naiz abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaitzuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntu eusatarian daudela eskuragarri. Gero arte. Lagunen artean irribertxu fiestero, artista pirolero, holtza gainean mucho ego, amaika alde saiatzeak, emozioen gora bera beti ditut nere baita, irrimako eta barreak, lasai bizitzeko kera, nik nahiako leku batetik bestera, lanpostu ona nomina itzela, egi erdi ustela, nahi dudan nahi zango naiz, nahi dudan nahi zango naiz, nahi dudan nahi zango naiz, eta horretan gaude, nahi dudan nahi zango naiz, nahi dudan nahi zango naiz, nahi dudan nahi zango naiz, eta horretan gaude. Nice